Kaixo, arratsaldeon, eta eskerrik asko etorri zeaten guztioi. Benetan, postekoa da bertsoak hainbeste jende elkartzea. Egia esan, niretzat txalotzekoa da horrela ikustea danak elkartuta, egitasmo baten aurrean. LH5, LH6, DBH1, Xabier Uribe ikastolako eta Floreaga ikastetxeko ikasleak, neska eta mutilak, danak ikusten ditut ja prest daudela hemen. Egia esan, laste hemen oholtza gainera etorriko dira, urtean zehar bai errimak, doinuak, erritmoak eta abar pentsatzen dut ikasi dituztela. Baina gaur benetan pentsatzen dut daudela zain zuen txaloak jasotzeko. Nik udalaren izenean eskertzean egizuet guztiei, batik bat parte hartzen duzuten guztioi. Ikastetxeoi, Jokin Urangari, Gipuzkoako bertsozale elkarteari ere, elkarrekin egitasmo hau gauzatzeko aukera ematen diguzuelako. Bestalde eta txalotzeko baita ikusten dut, gaur egun interneten aroan bizi izan arren, horrelako proiektuak aurrera ateratzeko egiten duzuen lana. Egia esan, dena ez da lortzen klik bat egin eta segituan, eta askoz ere gutxiago sormena. Nire aldetiken berriro ere esatea txalo handi bat merezi duzutela. Baita, nire aldetik proiektu honi benetan opa diot urte luzeetako ibilbidea. Ze bertsolaritzaren transmisiorako iruditzen zait baliabidea garrantzitsua dela. Eta besterik gabe, ikasleak prest egongo die, beak egin duten lana, onera ekartzeko zuen aurrean. Nire aldetiken, txalo bero bat, beraientzat, kasuai ere. Disfrutatu, edarte. Eskerrik asko, Mari Jose. Proiektu hau ezautze ez dezuenantzako 15 bat urte badie, pixkate bailara hontan martxan jarri genuela, garai hartan gu ere bertsolari izena zuen, gaur egune mundu bat bertsotan, 15 urte die, esan bezala, askotin ere hau lantzen nahi gehala, Gipuzkoako bertsozale elkartie, ikastetxiek eta udalan elkarlanai esker. Beraz, Gipuzkoako bertsozale elkartien aldetik, bai eskertu nahi dituzke bi ikastetxiek, Floreaga eta Xabier Uribe, eta nola ez udala bere ekarpena egiten digulako baita, urtero ez da. Gero ja, nire partetiken, ni neu juten naizelako ikasle hauen gana, bertsolaritza lantzea, eta bertan, nirekin egoten dien, ezinbesteko bi pieza zentzu honien, Mailu eta Isabel eskertu nahi dituzke, behar gabe elitzatekelako inolaz ere posible izango gaur ikusiko dezuen hau bai. Beraz, txalo handi bat behar dintzako ere. Eta bestei gabe jaialdirekin hasiko gara hauei, zuen semeala bai, txuletaik ez eiteko oskatzen jo, baina nik txuleti dauket bestela aztez askidanak. Hori, hasieri emateko Xabier Uribeko DBH1A taldi etorriko zaigu, eta hauek politikan ez dago gauza politikan esaten zuen lazkao txikik, eta ea zer erakusten diguten. Aurrea beraz, txala handi batetik. Bye.
Besarak hautsita aspertzen gehagu, berriak ipintzea eskaudizuegu. Ondo pasatu nahi ta uda eta negu, parke berrietan gu jolastu nahi dugu. Parke berrietan gu jolastu nahi dugu. Umetxoak ere hemen parkeak eskatzen, eta gainera daude pila bat jatzen. Gurasoen etxetik nahi dugu alde egin, ametxo liren ontzara oso atxegin. Etxe bat erostea guztion alegin, egin etxe gehiago egia izan dadin. Egin etxe gehiago egia izan dadin. Sofan etzanda egon, patxada ederrean, ondo bizi zarete gurasoen etxean. Dirurik ez daukagu baxu pentsioa, gure bizitza da talar monotonoa. Benidorrera joan dan kasinoa, gaur gozatu nahi dugu jubilazioa. Gaur gozatu nahi dugu jubilazioa. Pentsioa igotzerik ez duzu usteko, diru beharrik ez da obrak ikusteko. Gaur egungo bizitza dago oso grabe, zue politikoa zarete lurjabe, zuengatik gu hemen ederki ez gaude, sasoirik onenean lanik egin gabe. Sasoirik onenean lanik egin gabe. Lan asko ez dagoela Espainia mailan, guztiok ezin dugu zortedunak izan. Lan asko etxeden gutxi pagatzeko, ez dator diru asko dana ordaintzeko, gure eskaera da gauzak erosteko, dirua ematea dana konpontzeko. Dirua ematea dana konpontzeko. Zuek baumendu zuen lanerako planik, baina guk alperrentzat ez daukagu lanik. Guk nahi dugu lana edozein herriko, irakasle edota artista kimiko, baldintza duinetan gainera betiko, denok lan egin arte ez du etxiko. Denok lan egin arte ez du etxiko.
egiteko dugu, ta ez egini ez, lana badaukazue, baina dirurik ez. Politiko zikinak gibelak dituzte, guri dirua kendu naizta guk ez uste, baserritarrak lurrak zainduko lituzke, hortarako laguntzak behar genituzke. Zertarako joango gara baserrira, entsaladak errozkin ateratzen dira. Ona etorri ginen lanaren egarri, guztiak anutzita bertara etorri, berriro ikustea lintzake pozgarri, ta gure familia nahi dugu ekarri. Familia ekarri, onaino jakina, baina hori baizuek, ordaindu egazkina. Jarri etxik merkio ezin deula erosi, errekaldun bizita hotzai ezin eutxi, ta gainea dirurik ezin irabazi, zubi azpian ezin dugulako bizi. Guk ez daukagu eta guri ez eskatu, bestengana joan eta okupatu. Bueno, hasi harkin ja, zorionak eta txalo handi bat. Xabier Muniko eta hobetzako. Urrena datorkigun taldie Floreagatik etorriko zaigu, eta hau 6. A taldie izangoa, eta hauek baso bat irudikatuko digute. Beraz, hau nire txalo handi batekin hartu ditzagun. Guiratxoa gara urarpegi finez, denak hartzen ditugu irriatzen ginez, gu beti zoriontsu gabiltza utxinez, gauean irten eta lan denak eginez, gauean irten eta lan denak eginez. Goiania beti zeruti goaz gu, egan eginez goaz seguru, seguru, erraz magiko batzu
ditugu. Gaiztoa bera eta musu handia dugu. Gaiztoa bera eta musu handia dugu. Zuaitza gara eta arro gaude baigu, txoriak adarretan etzanda ditugu, dena ikusten dugu, dena badakigu. Gugabe ditzake bazorik seguru, gugabe ditzake bazorik seguru. Nik badu zoriona poza eta gogoa, umei laguntzeko artista magoa, basoa txukunduta zazita garoa. Mundu dena babestu eta lasainoa, mundu dena babestu eta lasainoa. Guk urruntzen ditugu tristura eta penak, ubaikara bazoa gualaintzen dutenak, urri more arrosa eta kolore denak, gugera bazontako gauza politenak, gugera bazontako gauza politenak. Pitufo entzagara etxe zoragarri, eta menu askotan erazagarri, pozontxa janezkero erietxera larri, onak izan gaitezke edo kaltegarri, onak izan gaitezke edo kaltegarri. Nire eskutan dago lurralde handiena, ez da sentitzearen hemen honena, ni jaten dudalako bazoan gehiena, ni naiz bazontako beldurgarriena, ni naiz bazontako beldurgarriena. Urdina gara potioki berezi, ta daukagun beldurra ez du merezi, lasaitasun aldetik hainbeste gabezi, gargamel badator da bagoazi ezi, gargamel badator da bagoazi ezi. Nitxano gorritxo naiz amama da helburu, otxoaren beldur naiz hori da seguru, gure amama janai du hanka eta buru, baina ez du lortuko bertan hilko dugu, baina ez du lortuko bertan hilko dugu. Ni naiz onena eta dauzkatain bat sari, jendea beldurtzen dut benetan ugari,
baita ere lagundu hainbat tiratxori. Baza jauna naiz eta basoko zaindari, baza jauna naiz eta basoko zaindari. Basoan bizibera ez da erosoa, magoen laguna deu beti iratxoa, ez aigunez gustatzen inguru osoa. Gaurkoa nahi genuke aldatu basoa, gaurkoa nahi genuke aldatu basoa. Bueno, zorionak zuei ere bejon daizuela eta txalo handi bat. Urrena etorriko zaigun taldie Xabier Munibetik dator, bat bekuek die eta hauek askoiti argazkitan erakutziko digu. Txalo handi bat. Askoti ezautzeko etorri ezira, kale guztien zeharregin kale jira. Mexikotik etorri gara askoitira, ta hemen gaude gauza guztiei begira. Hilerria izan zen gara ezarrean, kanpaiak ere jotzen atari aurrean. Eta ordulari bat gaiurrean, leku politagorik ez dago lurrean. Idazle famatua dugu edonola, lanari ukoltzion egiten inola. Intxausti parkean do gaztetako etxola, bere oroimen bada gure ikastola. Lehengo garaietan artzibarren jardun, gero txerloia jarri zuten txukun. Bertan sartzen zaizkigu 3.000 lagun, gure anaitasuna goratu dezagun. Batarrabi eskultura Santa Clara auzuan, Oteizak egin zuen zekien moduan. Batarrabi eskultura daukagu goguan, San Juan zua egiten da beraren onduan.
2006tikan frontoia... Seitikan frontoiak zabalik, Jorge Oteiz handiak sortu zituenetik. Bertan herritar asko jolasan gogotik, Euskal Herriko 7 lurraldeengatik. Bertatik botatzen du behar den guztia, barriketatik dator gaur urre Maria, berak azetu goi du gure garria. Askotan joaten gara kakute mendira, han ibili ondoren jira eta bira. Begirada bat bota dugu askoitira, polita da kakute gainetik begira. Uxerrek eduki du kiston aldaketa, bertan egin baitzuten arbolen hilketa. Oraindik hortik dator bai urez beteta, Azkoitiarron arnaza da Uxerreka. Orain egingo dugu gure aurkezpena, ta oroimenarria da gure izena. Zalduntxoen elkarte toki izan zena, azken 3 mendetan zutik dagoena. Baskartxoan tokiak bauka indara, antzerkia txakistu biltzeko bakarra. Herriko kultu zaira, lotzeko bazarra, Azkoitiarron daukagun antzokiearra. Bueno, zorionak zueire eta merezitako txalo bero bat. Urrena etorriko zaigun taldie Floriatik dator, 6. B taldiena, eta hauek Azkoitiko udaletxea dituzte zerbaiten eskien. Ia politikuek zer erantzuten diketen.
garraiak bai botago gukin, gu aspertuta gaude guraldi honekin, piztinara joateko lagun guztiekin, euri ez egitea nahi dugu askotik, euri ez egitea nahi dugu askotik. Oso zaila da gertatzea, hau herri euritsua da, euri makina gelditzen behintzat, saiatu egingo gara. Kaixo zinegotziak gara egitekoa, gauza hau iruditzen zait divertitzekoa, egia da baldozen oso kontrakoa, horregatik nahi dugu lur elastikoa, horregatik nahi dugu lur elastikoa. Plaza berria jarriko dugu, elastikoz beteta, olasko jardena gustora, ibiliko dira eta. Kaixo zinegotzia nahi dugu aldatzea, telezian erloratan jolastea, aspertu eta gero txirristan jaistea, naiz talan zaila izan nahi dugu lortzea, naiz talan zaila izan nahi dugu lortzea. Jolasteko plan ederra baina, zaila izango da ordaintzen, gora eta bera autobusean, ezala ondo ibiltzen. Kaixo zinegotzia aldatzeko herria, floreaga kendutako apar berria, naiz lortzeko ez dugunan azajarria, hori lortu ezkero gure irria, hori lortu ezkero gure irria. Akuaparka gareztia data, ikastea da hobea, horrexegatik ez dugu nahi, akuaparka erostea. Diruak egiten du munduan dirdira, jendea gelditzen da begira begira, gu gustora joango gara iturrira, iturritik euroak erortzen badira, iturritik euroak erortzen badira. Eskaera bat duzuet, zentzu gabea egina, iturritik ura ertetzea da, aberaztasun handina. Azkoitian umea gabiltza benetan, amets bat dugu eta ederra benetan, goxokia jatea ordu guztietan, datozen auriforma lainoetatik bueltan, datozen auriforma lainoetatik bueltan.
Hau ezertu bat bihurtuko da, hori gertatu ezkero, ta ura nola edango dugu, goxokia janta gero. Zinegotzi maitea zuzara zona, zerbait estatu nahi dut eta ez da broma. Erregeak etortzen direnean ona, gozokin ordez bota dezaten aipona. Gozokin ordez bota dezaten aipona. Onartzeko modukoa da bai, eskaera ona data, baina errege karta idazten, zaila eta ez WhatsAppa. Herri honetan gabiltzak abitu ezinean, leku bakarra dago kale iskinean, eroso bizitzeko guk azken finean, etxea egin nahi dugu lainoen ganean, etxea egin nahi dugu lainoen ganean. Gugatik libre zarete eta hartu lasai zeru goiak, zeuen puzkarrak botatakoan, izango dira trumoiak. Gu nahi du eskola urrezkoa izatea, oso polita dela jendeak esatea, eta gero gu pozik etxera joatea, ta gure gurasoei dena kontatzea, ta gure gurasoei dena kontatzea. Hori horrela izatekotan, gunu sartu behar gara, norbait ezaldu egingo duta, urrezkoa baldin bada. Gauza batzuk besteak baino askoz nahiago, nekatuta eskolan sofan lasainago, bizi nahi dugulako askoz lasaiago, guk behar deguna da oporra gehiago, guk behar deguna da oporra gehiago. Ere adoz egon gaitezke, gaur eskaera horretan, lanean ondo ibiltzen gara, baina hobeto porretan. Dejo naizuela eta berezitako txalo bero-beroa zuentzako. Urrena etorriko zaizkigu Xabier Munibekuek bat zetik eta hauek zoologiko zoro baten dabiltzeta egiaz esate duten. Saskibaloi taldean, hainbeste jendekin, abentura pilo bat,
Taldekideekin lepoa txikitu zait, nahi denborarekin. Lepa luzea gara, lepo motzarekin. Kaixo lepa luzea, zertan ari zara zu horrela jantzita, zer farrea gara. Txinatik etorrita, oinez izeditan, hemen rapeatzeko daude irrikitan, alda gure auzoa, joan hemendikan, hasiankan berotzen da aldekorrikan. Barruan, ambiatz rapero, zoologiko alaitzen, duzu egunero. Ozadarrede baten ginen goaziak, orain berriz gaudegu barruan itxiak. Gure beldurrez dabiltz pertsona guztiak, gu ez gara zoroak, baizik bereziak. Adarrak amaiteak, zarete bitxiak, kulparik ez dutenak, zulatzen hasiak. Betaurreko urdinak ditugu agerian, ontzurdin polit gara zoaren erdian, egun ez ibiltzea hobe da agian, oso zoroa gara ontzen familian. Gaua lotarakota, eguna ibiltzeko xelebreak zarete, ontzak izateko. Zuaitz gainean gaude saltoka seguru, zuei parre egitea da gure helburu. Ematen du narren eskea txoriburu, txokolate izozkia eskaintzen dizugu. Tximua lasai dabil, izozkia jaten guri probatzeko ere, ez digu ematen. Gaztea nintzenean dene nagusia, baina zahartu nintzen galdu energia. Lagun bat hartu nuen zendota handia, eskerrak gazto joni eman dit bizia. Zara gazte bihurtu, bastoiari esker guk ere olako bat, beharko dugu laster.
Trompatizatu dugu zerbeza ugari, hitza egunkarian gu gara ageri. Gu ikustera datoz hainbat bisitari, barrandiak eduta du gabiz dantzari. Elefantea berriz, baleta dantzatzen, ea inori ez digun, hankarik zapatzen. Eguzkia dagota, jantzita bisera, eguzkitako krema, poltsatik atera. Hondartzan gaude orain, turisten antzera, goizean joango gara, eguzkia hartzera. Pinguinoa utzetik, eguzki argira, klima aldaketarako, prestatzen ari da. Lasai geundela eguzki argitan, Lasai geundela eguzki argitan, hainbeste dantza egin gaude izerditan, oso arriskutsua gabiltza zarritan. Aldegin ezazu zoologikotikan. Ara zurean dantzan, ikusi ditugu zoologiko honetan, erotu gara gu. Eskerrik asko zueire, eta hurrengo taldia izangoa Floreagatik etorriko zaiguna, 5. ataldia eta hauek klima aldaketan ondorioak azalduko dizkigue. Izotaura bihurtu zitsaz maia gora, hangartz politaiek ez daude gustora, problema saihesteko murriztu denbora, hola jarraituz gero izotza hartuko da, hola jarraituz gero izotza hartuko da. Afrikako gozea lurraren minbizi, klima aldaketakin zer nolako krisi, gozea izango da berriro notizi, handitzen doa eta ezin dute bizi, handitzen doa eta ezin dute bizi. Prezipitazioen hainbat pronostiku, unibertso osoan behar dutela gehitu, horrek sortuko ditu arazo eta istripu, eta honekin batera mundua
munduak sufritu, etarekin batera munduak sufritu. Intsektuena bere gunetik kanpora, lehortea zabalduz ez daude gustora, eta horrekin batera arazo egongo da, gaixotasunek ere egingo dute gora, gaixotasunek ere egingo dute gora. Goizean jarri naiz lurrari begira, uraren maila igo hau ez dut ezira, itsasoa igoko da kostalde guztira, herriak urrazpian geldituko dira, herriak urrazpian geldituko dira. Karbono dioxidoa airea berotu, unibertso osoa behar dugu lertu, ezkasuna galdu arazoak sortu, dena bihurtuko da hemen basamortu, dena bihurtuko da hemen basamortu. Arriskuan daukagu hemen biosfera, kutsatzen ari gera gure atmosfera, eguraldia dago Afrikan antzera, horregatik goaz gu beste nonbaitera, horregatik goaz gu beste nonbaitera. Lur planetari buruz agea hizketan, gure herriak daude murgildutaketan, kezkagarriena da ura bai benetan, uholdean nagusi gure lur planetan, uholdean nagusi gure lur planetan. Kutsadura zabaldu da mundu osora, kotxeak etxeak eta fabrika gogora, arazoak egongo dira luzarora, desagertuko dira fauna eta flora, desagertuko dira fauna eta flora. Bereta hotzuinak honetortzen dira, Afrikako beroa inguru guztira, poloetako hotza zabaltzen ari da, ez gaitezen geratu atzera begira, ez gaitezen geratu atzera begira. Bejo naizuela zueire, eta azken aurreko taldi etorriko zaigu Xabier Munibetik, hauek egunetan lurrei buelti mamerremendi jo eta beraz txalo handi batekin hartu itzagun.
zoaz bazera alfera, janaria eta ura benetako berra, gameluen gainean itzuli ederra. Iritsi gara eta paisaia bikaina, duna pila badago maitia ondarrez egina. Laku arroza dela bertan aipagarri, arrozen falta hemen haindak ezkagarri, gameluan gabiltza denok herri-zerri, jantzi koloretsuak denen aipagarri, jantzi koloretsuak denen aipagarri. Beraien ustez dute Kriston garrantzia, oso ikusgarria metia da haien jantzia. Hainbat janari daude gozoa guztiak, batea gozoenak hango nagusiak, hieroglifo eskultura eta marrazkiak, piramidez betea bertako herriak. Basamortu erdian daukagu aukera, piramide ederrak maitia guazen ikustera. Barianita jadu da jatekak diela, mendipia artean ikuspeitzela, kirkekean gustura ibiltzen garela, ikusteko ederra izgama bat dela. Pakistango bidaia ez da izan okerra, bertan zegoen Kriston maitia janari ederra. Barazki zerealak pasta eta garia, hiri debekatua arrezi handia, mitologiako eredu dragoi lergarria, bizi duzuena zer esperientzia. Pekin hiriburua ikaragarria, bertako harrezia maitia bai dela handia. Kimono eta moñoak gudara matzagu, akan parke derrean hogei bat soldadu, sushi eta fideoa jaten dizkiagu, oso ondo pasatzeko aukera daukagu. Asko gustatzen zaigu Japongo kultura, kimonoa jazteko maitia badute ohitura.
Ordun parapenten gubaigoa zela, tirolina asko ta ura bai epela, orain jantzita gaude hidalgo bezala, hemengo janaria entxilada dela. Ozeano baretik Karibe aldera, Mexikon oso pozik maitia ibilia gera. Eskerrak Amerikak bilatu zirela, 50 estatu gehiago direla, pentsatu dezakegu txolauta daudela, ta orain presidente Donald Trump daudela. Atxeden hartu dugu gugurgekin baten, Trump bertan eseri da maitia hamburguesa jaten. Neslaku handia da ikusi ezkero, kilta eta esporra nahasten dut astero, gaelera hizkuntza gabiltz bero-bero, jagiza janda gero pozik egunero, jagiza janda gero pozik egunero. Eskozian eman da bukaera alaia, gaurko hemen bukatu maitia da gure bidaia. Behon daizuela, striptiz da guzti zendakaina hartu eta eharra. Bueno, ez dakit hemen bertsolaritza gehienok jakingo ezue, nahiko gertutik ezagutuko zenuten, da hor badago argazki historiko bat, erdi-erdien txirrita hartuta inguruen bertsolai pila bat azaltzen zaizkilena, bukatzeko Floreako 5. A mailako hauek ere hoxin dute, ez da? Barkau, bez txuletegia aztu zain eta 5. B taldekuek hoxin debe, bertsolaritzan argazki bat, historien zehar, beraz hasiko gea, oaindik ere, ez baldin badakizu ere, askok emakumiek izen zielako lehenengo bertsolariek, ez da? Emakumeak etatik hasi, behari omenaldi bat eginez, eta gaur egungo bertsolarietan jo aliako gea, beraz, 5. B taldekuek txalo handi bat egin hartu itzari. Lehendabiziko bertsolariak gu profasadora komen.
Bazen zarri trebebu ibiltzen ginen, lotxagabea ginela eta ezin ibili kantatzen. Lege zorrotzak ezarri eta saiatu ziren guixiltzen. Oso irudimen handia daukat naiz Fernando amezketarra. Sarri izaten dut janari eta baita ere diru beharra. Besten kontura bapo jateko burua daukat azkarra. Nirekin kontu zibili zaitez joko baitizu adarra. Iparragirre eta Xenpelak bio Gipuzkoarra gara, ni hasi nintzen eskola gabe, ni joan nintzen eskolara. Kantu sonatara, eraginez irrara, gure herria pozez jantziz, nik bapatean egiten ditut eta zuk berriz idatziz. Bilin naiz ta okertu nun, sudurra koskakin. Larri ibili nintzen, aurrez ezenakin. Utzi nuen mundua, granada batekin, baino beti abesten nun, sentimenduakin. Baina beti abesten nun, sentimenduakin. Bihotzoneko laguna data, izena du Peio Errota, humoretsua eta laia dirudi bertso txorrota. Bera da oso egizalea, ta borroka du gorrota. Bera delako lagun handia, altxatzen dut nire kopa. Zagardozale eta gizon handi, ta izen etxirrita. Bi alkandora jantzita egin, Andre Gaiari bisita. Apustu zale amorratua, etorri da irabazita. Txapela ere lortu zuen, ta horri biltzen du jantzita. Josepa Antoni naiz ta errenderiako, fabrikan eta josten ibili naiz asko. Baditut bertso sortak ta maila handiko, ta ez naiz oso ezaguna neska naizelako. Ta ez naiz oso ezaguna neska naizelako. Gure izenak uztapideta, bestea berriz basarri. Errezienta zestoan jaio, batera bestu zarri. Jendea dago unkituta eta parrez edo algaraz larri. Gure bertsoez oi dugulako entzulea erakarri.
Txapelketartan ez nun espero, hainbeste txistu entzutea. Naizta ez egon oso gustura, nahi nun giroa betzea. Ta ustekabean hilortu nuen, txistu txatxalo bihurtzea. Lazkao txiki deitzen dirate, Lazkaon jaiotakua, txikia baina bertsolaritzan, naiz oso mailatukoa. Ta herririk herri barrera ginez, sarri ibilitakoa, humoretsua eta baitare, sentimentu handikoa. Lazkano eta Agirre eme langilea, Beti dani lagunak ta betxozaleak, hizketaren pareko gure bertsalea. gu beti izan gara adar jotzaileak, azpetian ditugu sustraietar baso, Ta maiteak ditugu baserrita baso. puntutan ditugu 2000 saio. Ondoan gendulari gu Jose Lizazo. Bertsolari altzera, zein da zure izena? Sebastian dut izena, Lizazo abizena. Nongo azera eta alzar ezaguna. Azpeitian jaiota ta behin txapelduna. Orain zure txanda da, nola duzu izena. Andoni dut grazia, egaina bizena. Ta zu zergatikan, zaude argazkian. Nik baditu dalako, lau txapeletxian. Azaroako egun banatan, jaio gehiagaren mendean, ametsar zailuz eta maialen, gaur argazki iskinean. Txikitan hasi ginen pelotan, bertsolaritza bidean, bertso eskolan ikasi dugu, oso denbora luzean. Oso ezagunagu egin gera, hogeita batgarren mendean. Ondo pasatuz eta gozatuz, bertsozaleen artean. Euskara beti gure atzoan, eta baita bihotzean. Final handiko txapela dugu, gordeta gure etxean. Alaia Martina izta beti nago adi, gazta izan arren bertxotan ozargi, horregatik handitut 10.000 sari, emakumea gogor gabiltza kantari,
nik uste gaurko ezin genula argazki politiago batekin bukau, beraz, zorionak, eskerrik asko zuedanoi eta aurren urtine hemen izango beha. Urren arte.